Gaurkoan, hezkuntzaren barnean youtuber ona izateko beharrezkoak diren puntuak aurkeztuko dizkizuegu. Kaixo talde! Lekua, aukeratutako lekua egokia izan behar da. Kalitatea, bideoaren kalitatea egokia izan behar da. Garrantzitsua da, esaten dena ondo entzutea. Giro egokia aukeratu behar dugu, zarata ez egoteko eta gure ahotsak maila egokia izan behar du. Horrez gain, kalitatezko kamera bat erabili behar dugu eta argi ona dagoela ziurtatu behar gara. Orain zatiketa, ondo ikusiko duzu, Erakargarritasuna. Bideoa erakargarria izateko, baliabide ezberdinak erabili behar ditugu. Sarrera, bideoari hasiera emateko, zertaz hitz egingo dugun azaldu behar dugu. Zati 5. Kaixo, gaur bideo honetan matematika landuko dugu, konkretuki zatiketa. Mezu argia, ikusleek ulertzeko, mezua modu zuzen eta labur batean bidali behar dugu. Gainera, ondo ahoskatu beharra dago. Matematikan zatiketa zenbait ematen zuen esenekoa. Ditzaik izan duen beste zenbait batez, zenbait atliz edo zenbat zatitan. Parte daiteke ematen duen aritmetikoa da. Zatikizuna, zatitzailea zenbat aldiz edo zenbat zatitan zatitu daitekeen ematen duen eraiketa aritmetikoa da. Zu zeu izan, zure pertsonalitatea erakutsi behar duzu eta horren bitartez ikusleak erakarriko dituzu. Kaixo maiteak, gaur zatiketak irakatziko dizkizue. Eskopiatu besteen estiloa, jarriozu pasioa. Kaixo taldeen gaur zatiketak irakatziko dizkizuet. Jarraitzaileek egiten dizkizuten galdera edo azalpenei erantzutea harpidedunekin erlazioa garatzeko aukera ematen dizu. Aholkuren bat eskatzen badizute, emaiozu. Zastuna. Audientziarekin hurbila izaten saiatu behar zara eta horrela jarraitzaile gehiago lortuko dituzu. Promozionatu. Gure bideoak sare sozialetan partekatu behar ditugu. Instagram, Facebook, Twitter. Bideoaren amaieran gure ikusleak ekintza bat egitera bultzatzea interesgarria izan daiteke. Kanalera suskribatzea, likes ematea, komentarioak egitea. Honela, ikusleak beste bideoetara, sare sozialetara edo esteketara bideratuko ditugu.